Etxe bertan sekulako esparrada egin du eta jakina nik euritakoak eta katiuskak hartu ditut. Irratiak zera esan dit baita, baina ostarteak bada ere izango direla esan du. Eta jakina aterkia eta katiuskak hartu ditut. Eta baita elur ostarteak bada ere izango direla esan du. Eta jakina bikinia eta eskuoian eta kontrakoa hartu dut. Eta baita elurra ere egiten duela esan du. Eta trineoa eskularroak hartu ditut. Eta hemen nago edozertarako prest. Nire lagunek beraitari aintzeko zerbait gertatu zitzaien. Nik Aitzane dut izena, etxe derroretan bizi naiz. Nik Antzanaren aita naiz. Nik eguzkina zue argi eta garbi. Nik Iñaki naiz, gaudean ikusten lan nozioe. Neri Zikristu leitzen didat eta hori egartzen dut. Nik edurre nahi, jauden edurrez estaltzeko asmoa. Zer moduz egin diguzu lo Aintzane? Ondo, gaur egon aldi eguzkitsua dugu, mendira joateko primerakoa. Neska, hau beti mendira joateko prest. Ni ere gustora joango nintzateke mendira, baina zer, gaur ere lanera joan behar duzu? Tamalez, bai. Ikusi dezagun bitartean zeruan zer gertatzen ari den. Egunon, nengoian betion. Egunon, orurrean konpon, hau nekea, erdilo nago. Bai gustora joango nintzatekela, deskantzatzera. Badak ez ere egin, Iñaki! Zer guzki nire itxura duzu. Bai, atzo sekulako paran egin nuen eta orain nekatu nik zaude, ezta? Bai, ala da. Aizu, zer dian zaitezkeen. Nik bitartean lokuruzka egin nahi eta berdea zaitezkeen pizkaban edortez. Zuk duzuko beta gogorra. Zer uste duzu, ni fresko nagoen nik ala, gau osoa pasadut hemen goian. Ez horrela hartu, jara nator. Baina alferrontzi hori, zoaz, baina ez etorri bera. Eskerrik asko lagun. Iluntazunean argi, utzabete edo erdi, inoiz ez nago berdin. Aita, presta ezagun afaria gozariaren ordez. Jo, txuntutun
Pertsiana jaitsiko ditut hobetoro egiteko. Bai, eguzkizpiak sartuko dira bestela. Eguzkia? Egia, konturatu gabe pasa zaigu gaua. Eta nola berotzen duen eguzkia gainera. Baina, txoratuta nago? Aita, ondartzara noa, non gure dituzte eskutrapuak? Ai, oso gauzak arraroak ari dira gertatzen gaur. Ikusi duzue inoiz horrelakorik, segi barne eta zelura begira. Une honetan, mendebaleko haizea hotzotza benetan. Euria da. Ara, hodei bat ato, Zipristin aspaldiko. Kaixo, samazuna gramak, nirez betetan nago. Ganator seguri, euria ekartzera, guztiez zaitezten, denok elikatzera. Zorian zaitezkenen, nik bilatzean uste badiatu, zure gainean eskaltzatuko dut. Besterik ez bada, euritantak botako ditut. Azkeneko, hiru aste hauetan, ez ditut inguru hauek guzti. Ez dut uste jendeari asko gustatuko zaion. Zergatik diozu hori, euria oso beharrezkoa da, landaritza, trafitzeko. Baina ondartzara joateko asmotan dira, begira itzanen. Bero, utzi merdiketan, botako dut eta kitxo. Euria goitik bera, uste dut aintzaneren asmoak eurian desegingo direla. Eta aita goibet dago eguraldiaren aintzera. Ez zait horrelakorik gertatu zorionaz eguraldian egiten du berriz. Aita, emaidazu aterkia. Tori? Aterkia ondartzara joateko, ez dago joateko girorik. Eta begira, euria ari du. Zer arraio, euri jasarai? Ez, ondartzara joan orde zinemara joan beharko du. Hau eguraldi zoroa, ai! Une honetan, iparraldeko haizeak jotzen lego hizkuntza. Altza eguzki, egurune hodeia dator. Bai, edune eta biok oso harremanotzen ditu. Zergatik, bere guztara ostu egiten bizitarako. Kaixo, eguzki, ondo zaude? Lehen bat
Beno, elurra botatzeari ekingo diot. Etxea eta ingurua txuri-txuri utzi arte. Edurne datore, edurra garamara, txuri jantzi dute, enbareta algara, ja. Osto egin zen eguraldia. Zer gertatuko zitzaion aita Mexajoari, pentsatzea bakarrik ontzikara bat ematen dit.